1983an onartu zen Euskal Eskola Publikoaren legeak bitan banatu zuen Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza sistema. Eskola publikoak batetik eta eskola pribatuak bestetik. Erabaki honek eztabaida sutsuak eragin zituen herri askotan. Ikastolak legeak egindako sailkapen horren arabera, publiko edo pribatu izateko hautua egitera behartzen zituelako. Euskal Autonomia Erkidegorako hezkuntza lege berriaren harira, orduko eztabaida eta liskarren oihartzuna entzuten ari gara. Arizmendi ikastolan, hezkuntzan eraiki beharreko ereduaren eztabaida, herri moduan eta gizarte moduan ditugun erronken planora ekarri gura dugu. Eta horretarako, publikotasun eredu berri bat eraiki behar dugula uste dugu. Eta badaude adibideak. Euskal Autonomia Erkidegoko 83ko legearen logika eta eredua inguruan ditugun estatuetan dagoenaren antzekoa da. Eredu honetan, alde batetik administrazioaren menpeko eskolak daude, eta doako irakaskuntza jasotzeko oinarrizko eskubide unibertsala bermatzen dute. Eskola publiko moduan ezagutzen ditugu hauek. Bestetik, irakaskuntza pribatua eta pribatu itundua daude. Estatuaren dirulaguntza handiagoak edo txikiagoak jasotzen dituzte. Eta berez, esku pribatuetan daude, elizarenean kasu askotan. Euskal Herrian ordea, eredu honekiko anomalia bat gertatzen da. Herriaren ekimenetik eta autogestioan oinarrituta, hezkuntza euskalduna eskaintzen duen eskola kooperatiboak, ikastolak eta legeak publiko-pribatu logikan sartzera behartzen ditu. Eredu honek batari zein besteari erantzuten ez dionean. Ikastolak horren ondorioak pairatu ditugu geroztik. Administrazioaren menpeko ez garenez eta izan nahi ez dugunez, ez zaigu doakotasun estatusa aitortu izan. Eta gure jardunak eragiten dizkigun gastuak estali ahal izateko, gure familien ekarpen ekonomikoak behar izan ditugu. Baina hori, era berean, egoera zaurgarrian dauden familientzako oztopo bihurtu izan da. Eta ondorioz, legeak berak bultzatutako bi sareen artean segregazioa eragin du. Arizmendi ikastolak ez du hori nahi. Sistemak berak eragin duen eskola segregazioa gainditu nahi dugu. Badakigulako gizarte kohesiorako giltzarrietako bat dela. Badakigulako hezkuntza dela ikasle asko euskalduntzeko bide bakarra. Europan badaude horren adibideak. Irlandan, datu ofizialek diotenez eskola publikoa ia 100%koa da. Ikastetxe horien guztien jabetza eta kudeaketa erakunde publikoena ez bada ere. Guztiak eskola publiko gisa zenbatzen dituzte, titular administrazioa izan, ala ez. Eta finantziazioa ia erabatekoa da guztietan, unibertsaltasuna bermatzea delako helburua. Herbereetan, eskolen 86% sare publikoan dago, eta administrazioaren titularitateko eskolak kopuru horren herena dira. Gainerakoen artean, hainbat eratako erakundeak daude. Irabazi asmorik gabekoak dira eta 100%ean finantzatuta daude. Publikotasuna definitzeko beste modu bat dute beraz, Irlandan eta Herbereetan. Finlandian eta Suedian, administrazioaren titularitateko eskolek dute pisu gehien. 80% Finlandian, 86% Suedian. Ikastetxe hauek udalek kudeatzen dituzte, eta autonomia handia daukate profesionalen kontratazioetarako zein ikastetxearen hezkuntza proiektua garatzeko. Gainerako eskolei finantzaketa osoa jasoa ahal izateko, irabazi asmorik gabeko izatea jartzen zaie baldintza moduan. Eta horrekin, doakotasuna bermatzen da guztietan. Ikastolon bokazioa geure herrietako haur eta gazte guztientzako hezkuntza euskalduna eskaintzea da, zerbitzu publikoa ematea beraz, ez elite bat estea. Eta hori, herritarron parte hartzea eta erabakimena bermatzen duten egituretatik egin nahi dugu gainera. Hainbat sindikatu eta alderdi politikok aldarrikatzen dute hezkuntza eredu bakarra egon beharko litzatekeela. Administrazioaren titulartasuneko eskolez osatutako sare bakarra. Guk uste dugu Euskal Herria lau administrazioaren menpe dagoen heinean, EAE, Nafarroa, Akitania eta Gaztela Leon, eta hauetako batzuetan euskararen irakaskuntza bera ere bermatuta ez dagoen heinean, ikastolok hor egon behar dugula. Euskal Herriko haur guztiek euskalduntasunean ardaztutako hezkuntza jasotzeko eskubidea izan dezaten. Baina Euskal Herria osoan administrazio bakarra balego ere, uste dugu interesgarria litzatekeela sare bakarra egon beharrean eskaintza desberdinak egotea. Aniztasunak aberaztu egiten duelako sistema osoa, monolaborantzak ahuldu, eta balizko erronken aurrean soluzio bide desberdinak egotea ahalbidetzen duelako.
Gurea moduko herri txiki eta minorizatu batek euskal hezkuntza sistema propio eraikitzeko erronka hartu du esku artean. Erronka funtsesko eta konplexuegia honen guztiaren lidergoa eta gidaritza administrazio autonomiko baten esku bakarrik usteko. Zabal ditzagun begiak, eskuak, burua eta bihotza, eta eraiki dezagun guztiontzako lekua izango duen publikotasun berria, bakoitzak beretik onena emanez.